Eta zu kasu honetan inguruan dituzu Itziar Lazkano, Unai Izquierdo eta Diego Pérez. Hori da. Lan taldean. Bai. Lan politxa. Kusiko ditugu batzuk. Ah, bale. Ikusi. Diego. Zer? Tenga presa ode? Mike, zer gertatzen da? Itzi, Itziar, presa ode? Bai? Ai, Mikel, maitia, besarka dondi bat. Ta Maria? Maria! Zer? Mikel, jo, maitia, zelan zauz, pozik. Baia. Beitu. Bueno, bakaizo, Mikelen lankideak gara eta hemen gaude Okaina antzesten. Ta Mikel non dago? Ez dakigu non dago. Mikel, maite zaitu. A ver, eltor zaitez. Mikel, maite zaitu. Ai, eske txizaik behar. Txizaik behar dute, barkatu. Aurrera da. Ez. Bueno, hasta la gente. Eta unha grabatu da, Euskaldunan da hori. Bai, ez duk ere zenuen oso urruti behar. Egoala zueltan egiliko zinen. Egoala zerako zinen. Zure ama duela urte batzuk hasitzen bentsatzen Mikel zuzentzeko antzerkian az dadila eta gero, bueno, hori bila horietan zabiltu. Pentsatzen dugu, noski, antzerkia, zinea, telebista, hainbeste lan, hainbeste kontua aipatuta, bide horretan guztian, Isaias bakarrik ez lagun gehiago ere egingo zenituela. Bai. Ez da? Bai. Bai duzu lagunak? Koleien artean esan nahi dut. Bitsi, ez bai. Bueno, haue behintzat bai, jarri. Mikel, ondo digua elkarrizketa. Bueno, nei oso segundu gutxe eman dizkiate agur azkar bat iteko. Asi que, segundu gutxetan, 10.000 gauza esango nituzke, baina, jakin, sofortan etxerita dagoen mutil eta aktore ederrorekin placer hutsa dela lanitea, azken urtean tokatu zaigu, oso ondo pasa dugu, pikature pikatu geha, pikoia geha lako bilek, bea batez ere, onartu berra dakazu, no pasa nada, eta segunda bukatzen dira, maite zaitut. Hola, Mikel, pues yo tampoco me quería perder este momento. Espero que estés disfrutando muchísimo de Gure Casa, del programa que te están dedicando. Y simplemente decirte eso, que ya sabes que te admiro, que te quiero muchísimo y que trabajar contigo es una gozada, porque eres generoso, eres divertido y el último rodaje ha sido una maravilla. Así que nada, ahora que hablamos idiomas, Mikel, pues me despido de ti y encito. Te quiero. Es que ricasco, guapas. Antza, entzun dugunagatik pikoia omen zara. Hori Mirenek esaten du. Ah, ez da horrela. Zeati. Ez ez! Ulertu dugu. Kaixo, Mikeltxo. Ba, guk zure personajeen moduan 11 kontu bizizan ditu elkarrekin. Gauza oso onak, barregarriak eta latzak ere noski. Ez dakit pelikula baterako emango lukeen gure historioak, baina nik uste osagai batzuk baitugula. 70-80ko hamarkadak, ermua, bi aita obrero sindikalista, bi ama langile feminista eta gu heu. Garaian, ainoikoa etzen seme eta alaba bakarrak. Eta ordundik, ba, zuk bete duzu bikain gainera nire neba favoritoaren papela. Kaixo, Mikel. Zu ezagututa suposatzen du kriston lotxa pasatzen egongo zarela. Bueno, esan nahi nizuke, ibilbide honetan zehar, asko ikasi dudala zugandik. Bai arlo pertsonalean zein profesionalean ere. Eredua izan zara, eta eredu izaten jarraitza gustatuko litzaidak. Eta hori, musitxo handi bat, eta asko disfrutatu. Ai! Donde estás, corazón? Bene. Baina oso azkar bidali dizkigute bideoak, eh? Zu ikusi zaituzte hor lastategian. Jo, eh? Eta esan dute, Mikelek horren beste merezi du. Bitxu. Oso pertsona importanteak antza zure bizitzan. Bai, biak. Osada. Bai. Bai bata, bai bestea ere. Bai.